L plus eta L minusen eragileen aplikazio batzuk aztertuko ditugu. Bueno, lehenengo eta behin aipatu behar dana da, eragile hauek ez direla bitxikeri baino askoz gehiago direla eta oso erabilgarriak direla kalkulu batzuk egiteko. Batez ere, LX eta LY-ren ezaugarriak aztertzerako orduan. Eta hau adierazteko, ni uste zonena da zuzenean adibide konkretu bat aztertzea. Hau da, demagun. Funtzio bat dugula, eta funtzio hori bat dugula bi i bat 0 eta i bat baten kombinazio lineal. Beraz, demagun hause dugula. Eta honek ematen du angeluekiko menpekotasuna. Gero dago erren ekarpena gero beste aldetik dijo. Baina momentuz gu bakari sentatuko gara angeluen menpekotasuna ematen duen funtzioa. Eta gure helburua dala, eta eskatzen digutela, aztertzea zein den LX-en egoera horri dagokion batez bestekoa. Bueno, ze egin behar dugu? Badakigu ze egin behar dugun. Egin behar duguna da, psi, biderkaura eskalarra, LX eragila, bider psi. Beraz, hau da, printzipioz, estrategia zuzenena. Horretarako ze egin behar dugu? Bueno, lehenengo eta behin, LX-en eragila hartu. Koordenatu esferikoetan, ez dakik goratzen duzuen, baina nahiko luzea zen, nahiko potoloa. Gero bestaldetik, behar dugu uin funtzioen adierazpena, ezin dugu holan utzi, behar dugu harmoniko hauen adierazpen zehatza, eta hauen gainean LX eragile luze hori aplikatu. Eta gero, hementxe geratzen zaigun integrala egitea. Bueno, ikusten duzuenez, bidea ez da erraza. Eta hori, harmoniko esferiko simple hauek erabiltzen baditugu. Askoz ere zailagoak badira, edo gehiago badira, bueno, zer esanik ez. Eta geratuko litzaiguken integrala egitea ere, ez da gauza triviala izango, zein bat sinu eta kosinuen biderkadura ager daitezke harmoniko esferikotan. Ez kasu honetan, ez? Baina besteak erabiltzerakoan, kasu honetan bakarrik sinuo edo kosinuak agertzen dira. Baina L berdin bi kasurako, orduan bai sinu eta kosinuen biderkadurak ageri egin daitezke. Bueno, hori da jarraituko genuken ibilbide estrategia zuzenena. Baina badago beste era bat. Eta era horretan L plus eta L minus eragileen ezaugarriak erabiltzen dugu. Hau da, zertan datza? Hau da, L plus eta L minus, LX eta L-iren funtzioan dugu. Orduan, LX bera, guk jar dezakegu L plus eta L minusen funtzioan. Hori lehena. LX jar dezakegu L plus eta L minusen funtzioan era honetan. L plus gehi L minus zati bi. Dugu LX eragilea. Hori alde batetik. Eta gero bestaldetik, guk badakigu zerk emoten duen L plus zein L minus harmoniko esferikoen gainean aplikatzerakoan. Goratzen baduzue, eta hori da buruan gordetzeko adierazpena. ILM harmoniko esferiko baten gainean aplikatzerakoan emoten duena da H barra bider L gehi bat minus M bider M plus minus bat, eta gero, I, L, M plus minus bat. Hau da buruan gorde behar dugun adierazpena. Orduan zer? Orduan, hause jakinda, egingo duguna izango da LX jarri L plus eta L minusen funtzioan. Orduan, hori egiten badugu, daukagu, bueno, lehenengo eta behin, beste gauza bat, apropos eginda dagoena, uin funtzio hauz ez dago normalizatuta. Normalizatu behar dugu. Hauek normalizatuta daudenez eta hauen arteko biderkaura eskalarra, ortonormalak direnez, bi bakarrik agertzen direnez, hori normalizatzea oso arrasa dugu. Bakarrik egin behar duguna da hause bider
bat zati errobi egitea. Eta hori ezinbestekoa da, baldin eta batez bestekoak kalkulatu behar badugu, kasu honetan den bezala. Lehenengo, normalizatu, uin funtzioa normalizatu dagoen behar du, gero batez bestekoak kalkulatzerak orduan. Bueno, ja, normalizatuta gero, orduan bai joan gaitezkela batez bestekoak aztertzera. Eta batez bestekoak aztertzerak orduan, daukaguna, geratzen zaigun biderkadura eskalarra jarriko dugu era honetan. LX-en batez bestekoa, da berdin, jarriko dugu uin funtzioa, hori dugu I bat 0 gehi I bat zati errobi, hemen daukagu L plus gehi L minus zati bi, eta daukagu I bat 0 gehi I bat zati errobi. Olego eta behin agertzen diren konstante guztiak kanpora aterako ditugu, eta daukagu basati lau, eta daukagu hemen I bat 0 gehi I bat L plus gehi L minus I bat 0 gehi I bat. Bueno, orduan, bi ekarpen agertzen dira, astiro egingo dut, bi ekarpen agertzen diren, ez orduan daukagu. Alde batetik, L plusen batez besteko izango dana, hori dugu I bat 0 gehi I bat L plus aplikatuta I bat 0 gehi I baten gainean, hori dugu alde batetik, eta gero beste aldetik daukagu L minus I dagokiona. Bat, biderkadura eskalarra, L minus. Eta orduan, hasiko gara oraintxe L plus eta L minusen eragina aztertzerakoan. Lehenengo eta oso zaila ematen du, zenbat luzea dugulako, baina gero gauzak oso errazak dira, baldin eta kontutan hartzen badugu, L plusek egiten duena da, batetan igo M-ren balioa, eta L minus batetan jeitzi M-ren balioa. Bueno, eta hori dela eta, hori kontutan hartzen badugu, orduan, honekin jarretuko dugu. Lehenengo aztertzen badugu, lehenengoen ekarpena aztertzen badugu, hemen txauko, L plus honen gainean aplikatuko da. Orduan, izango dugu hemen. Honen gainean aplikatzerakoan, I bat baten proportzionala izango dugu. Eta gero honekin biderkadura eskalarra egiterakoan, honekin egiterakoan nuloa da. Ze I bat, I bat zerorekin, 0 dalako. Ortonormalak direlako. Bakarik izango dugu ekarpen honekin ateratzen dana. Eta gero bestaletik L plus honen gainean aplikatzerakoan ateratzen dana da I bat biren proportzionala den bat. Baina gero olakorik ez dugunez beste aldean horren ekarpena nulua izango dugu. Orduan, bakarrik geratzen zaigu L plus I bat zeroen gainean aplikatzerakoan. Eta L plus I bat zeroren gainean aplikatzerakoan, zuzenean aplikatzen badugu, hortik ateratzen den adierazpena, M0 denez, M-tik datorren ekarpena nulua dugu, L-tik datorrena bakarrik geratzen zaigu, eta hoize dugu errobi. Errobi, I bat. Orduan, M-tik eta gero biderkadura eskalarra izango dugu, M-tik datorrena. Beraz, lehenengo ekarpena geratzen zaiguna da errobi bideratxe barra. Lehenengo guzti honetatik bakarrik geratzen zaigu errobi bideratxe barra. Eta bigarren honetatik ze geratzen zaigu? Bueno, hementxe daukaguna da L minusa honen gainean, baina L minusa honen gainean aplikatzerakoan zuzenean aterako zaigu da I bat minus bat. Beste aldean ez da horrelakorik. Beraz, honetatik datorren ekarpenik ez dugu izango. L minusa I bat baten gainean aplikatzera honek bai. Ematen duela I bat zeroren proportzioa den ekarpen bat, eta gero honekin biderkadura eskalarra egiterakoan, izango dugu ekarpen bat. Hau da, L minus I bat egiterakoan, bateratzen zaiguna da berriro, justu M-ren ekarpena baita 0 egiten zaigulako. Beste errobi bideratze, hori bai, I bat 0.
Orduan, honekin biderkaura eskalarra egiterakoan, beragatzen zaiguna da, beste errobi bideratze. Orduan, hau geratzen zaiguna da, errobi, zati bi, h barra. Lortu dugu. Bitu, zer erraza izan den, zer esanik ez. Honek ez dauka zer ikusia lehen aipatu dugun estrategiarekin. Estrategia luzea, da, estrategia zuzena esaten genuena, non zuzenean hemen jartzen badugu eragileak eta ordezkatzen badugu funtzioak bere adierazpen zehatzekin. Geratzen zaiguna da oso luzea. Metodo honetan, ez dugu behar izan ere harmoniko esferikoen adierazpenak. Bakarrik erabili dugu zein den L plus eta L minus duen eraginak. Bai? Odan, zer esanik ez, bidea guzera oso erabilgarria LX-en batez bestekoak edo ziurgabetasunak, LI-renak ere, zera berean LI bera jarrezakegu L plus minus L minus zati bi I. Orduan, edozein eragile, L plus eta L minusen funtzioan jar dezakegun edozein eragileen ezaugarriak. Eta ezaugarriak dinot batez bestekoak, ziurgabetasunak, aztertzeko modu oso erabilgarria dugu. Ez dakik goratzen duzuen, baina antzeko gauza bat genuen A plus eta A minus eragileekin, osziladore harmonikoaren kasuan, non kasu horretan, bai X eta P eragileak jar genezakeen A plus eta A minusen funtzioan, eta orduan, horren ezaugarriak, batez bestekoak, karratuak, X-en karratuen batez bestekoak, edo X-ekin eta momentu linealekin lotutako edozen ezaugarriak aztertzeko oso erabilgarriak ziren A plus eta A minus eragileak. Eta horretarako ere, horrelako kasuan ere, ez genuen behar ezertarako osziladore harmonikoen autofuntzioen adierazpenak. Kasu honetan ere, antzeko gauza bat daukagu. Orduan, LX, LI edo beste edozein eragile bat, non XL plus eta L minusen funtzioan jarri alba dugu, orduan, zer esanik ez, oso aplikazio interesantea dugu. Beste bat, buruan eukitzekoa, da, batzutan oso interesgarria dugu, zer esanik ez, adierazpen matrizialak erabiltzea. Eta, zer esanik ez, L karratu eta LZ-aren eragileen matrizeak harmoniko esferikoetan adierazita diagonalak dira. Baina LX eta LI-renak ez dira harmonikoak. Ez dira harmonikoak, ze harmoniko esferikoak ez direlako LX eta LI-ren autofuntzioak, orduan, ez dira diagonalak izango, LX eta LI-renak. Baina bestatetik ere, interesante izan daiteke LX eta LI-ren autofuntzioak aztertzea. Eta horretarako oso lagungarria izan daiteke hauen adierazpen matrizialak aztertzea, ezagutzea. Eta horretarako behar duguna da aztertzea harmoniko esferikoak erabiltzen badugu, erreferentzia oinarria bezala, LX-en matrizea aztertu nahi badugu, jakin behar dugu, aztertu behar dugu, olako biderkaura eskalarrak, ez? Eta, karo, horretarako, alako biderkaura eskalarrak ezagutzeko, interesantea da, LX bera jartzea L plus eta L minusen funtzioan. L plus eta L minusen funtzioan, kasunetan, L plus gehi L minus zati bi. Eta, olako, gertatzen dana da, daukagun harmoniko esferikoen seriea, hau, infinito da. Orduan, geratzen zaigun matrizeak duen dimentsioa infinitua dugulako. Hala eta guztiz ere, infinitu izan arren, honek badauka erlazio edo egitura interesante bat. Ze blokeka doalako. L azpiespazio bakoitzari bloke bat dagokio. Ze L plus eta L minusek ez duelako aldatzen L-ren balioak.
eta bakarrik egiten duena da m-ren balioa aldatu. Orduan, LX-ek izango duen adierazpen matriziala, bueno, halako gauza bat izango da. Lehenengo izango dugu hementxe bloke bat, zerori indiferentea dana, i L0-ri dagokiona. Hau, L0-ri dagokiona. Gero izango dugu, honek dimentsio, bloke honen dimentsio bakarrik, bat bider bat izango dugu, hau da bat. Gero izango dugu beste bloke bat, L berdin bati dagokiona. Eta honen dimentsioa da, 3 bider 3, ze L berdin bati, azpiespazio horri dagozkion m-ren balioak 3 diferenteak direlako. Gero izango dugu beste bloke bat, handiagoa dana, L berdin 2-ri dagokiona. Eta L berdin 2-ri dagokiona. Eta kasu honetan, da bost bider bost honen dimentsio. Eta horrela jarraituko genuken, beste L berdin 3 dagokiona. Bueno, eta, bueno, segun eta honen dimentsioa, LX-i matriziari dagokion dimentsioa, infinitua izan arren, badaude kasu batzuetan, non, esaten digutelako, edo hurbilketa ona bat dugulako, azpiespazio batekin geratu egin gaitezke. Esate baterako, geratu egin gaitezke, L berdin bati dagokion azpiespazioarekin bakarrik. Edo L0 eta L bati dagokion azpiespazio batekin. Kasu honetan, lau bider lauko matriz honekin geratu egin gaitezke. Eta kasu honetan, bai, finitua dugula, eta aztertu egin dezakegu, zein izango litzateke horren, LX-en autofuntzioak, horretarako egin beharko duguna, izango da, diagonalizatu. Matriz hori diagonalizatu eta autofuntzioak kalkulatu. Baina ikusten duzuen ez gauza interesantea dana, da blokeka doala. Eta blokeak ez direla elkar trukatzen. Beste guztiak, elkarpen guztia hemen 0 dugu. Eta bloke horiek independenteki aztertu egin dezakegu. Eta hori gertatzen da L plus eta L minus L-ren balioa ez duela aldatzen. Horan, hemen dugu L-ren balioa, honen diferentea bada, ja zuzenean, hementxe daukagun biderkadora eskalarra 0 dugu. Bai? Horregatik ez daude ez dira nahazten bloke diferenteak. Eta gero bestaldetik, bloke bakoitzean, hau da, L eta L primak, beraz, hau 0-ren diferentea izateko, berdinak izan behar dira. Horrek esan edu bloke batean gaudela. Eta L bat duden bloke batean gaudela. Eta gero, bloke bakoitzean, L bat finkatuz, segun eta zein den M' hori, izan alda bakarrik M gehi bat edo M minus baten berdina. Ze bestela, honekin ezin dugulako L plus eta L minus aplikatzerakoan, honen gainean ezin dugulako beste honekin konektatu. Baina hori da, ja, bloke bakoitzean egonda, aztertu beharko genuken zein den bloke horri dagokion matrizea, ez? Eta hauek aztertu beharko genituzken. Hau da, ariketa polita bat, da, adibidez, aztertzea zein den L berdin bat azpiespazio hori dagokion adierazpen matriziala. Bai? Eta horretarako egin beharko genuken, aztertu, kasu honetan, beraz, jarri kasu honetan L berdin bat azpiespazioan bagaude, orduan, geratzen zaigun oinarria, dugu hause, ez? I bat, I bat, 0, demagun orden hause hartzen dugula, eta joan behar gagoinateken aztertzen, eta lehenengo osagaia, LX-i dagokion, matrizari dagokion lehenengo osagaia, izango litzateke, zera, I bat, LX, I bat. Egizu esan ematen duen honek, erraz ikusetzak hau 0 dala. Zergatik? Ze horretako egin baduguna da LX izan dugunez L plus eta L minusen funtzioan jarri. L plusek egiten duena da batetan igo. Gero honekin okupatu behar dugu, beraz 0 da. L plus batetan igotzerakoan ja zuzenean 0 da. L minusek egiten duena da batetan jeitzi, ordan honen aplikazio dela eta I bat 0. Gero honekin okupatzerakoan 0 ematen digu. Beraz, diagonalekoak 0 dira. Barkatu hemen geratu zait, jartzea beste. Hau izango litzateke I bat elementua. Beraz, badakigu hau 0 dala.
Gero urrengo elementua LX bat, bi elementua zein dugu, horretarako egin behar duguna da I bat, LX, I bat, zeroren gainean. Vale? Bueno, eta horretarako egin behar duguna da berriro LX jarri L plus eta L minusen funtzioan eta kasu honetan L plusekin lotutako ekarpen bakarrik izango genuken. Bai? Oda egiten badugu, orduan hori izango litzateke bat biren I bat L plus I bat 0. Eta L plus honen gainean ematerakoan, aplikatzerakoan ematen duena da R bi H barra I bat. Beraz, hemetik ateratzen dena da R bi zati bi H barra. Beraz, urrengo ekarpena, I bat LX bat bi dana, dugu R bi zati H barra. Urrengoa, LX bat iru, LX bat iru, hau izango dugu bat, LX bat minus bat. Uste argi dagoela, ez? Ezin dugu M-ren balioa batetan jeitsiz edo igoz, ezin dugu honen berdina lortu, beraz hau, zuzenean 0 dugu. Beraz, bakarrik diagonalekoak 0 diren arren, diagonalen ondokoak bakarrik izan daitezke 0-ren diferenteak. Gero, zer esanik ez, kontuan hartu baita, izan behar dela, erremitiko izan behar dela, beraz, M-koa baita R bi zati H barra. Bueno, eta horrela, guztiak lortu egin ditzakegu. Vale? Beraz, beste elementuak lortu ditzakezue. Beraz, adierazpen, LX-en adierazpen matrizialak, LX-enak, L-irenak, edo honen karratuenak, edo LX edo L-irekin lotutako adierazpen matrizialak lotzeko oso erabilgarria. Eta behin eta hause dugunez, behin eta hause izan da, ja, aztertu indezakegu zeintzuk diren, honen autofuntzioak, honen autobalioak, eta, bueno, nahi duguna. Eta era oso erraz batean, ez?